Ba ni kriston gogoa dut txisa egiteko. Ea animatzen dugun. Ai, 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 ai. Zu atera eurritakoa, euria, anima eta bebe! Patxi, bi bateraino iristen zaren! Ez! Debekatuta dago kalean txiza egitea. Etor zaitezte nirekin. Gaua kalabozoan pasatuko duzue eta. Ez duzue ezer errespetatzen. Egin duzuena gure herriaren sustrai sakratuenei iraina da. Gainera, elkarbizitzaren arau guztien kontrakoa da. Aizu, parrandan gebiltzan eta txiza egiteko gogoa geneukan. Gure sinbolo garrantzitsuenak laidotu dituzue, aberriaren aitaren oroipena. Aizu! Gu txantxetan genbiltzan benetan! Pantxoa hori oso jatorra iruditzen zaigu, joe! Zuzen zuzen joango zarete kartzelara, horrela ikasiko duzue. Negar egingo luke nere ama baleki, ai ene. Eta nireak erretxarekin emango dit jakiten duenean. Zer egingo digute kabroi horiek, ai ene. Txo, lasaitu, kuadriloaren heroiak izango gara eta, baina, auskalo zer egingo didan amak, horrek bai beldurtzen nauela. Aizu Mari, entzun duzu zure semea atxilotu dutela? Zer egin du ba lotsagabe horrek? Nire Patxirekin parranda zebilen eta txiza egin zuten kalean. Txinelak kalabozora eraman zituen. Ai ama. Baina epaileak kartzelan sartu nahi ditu. Zer? Nire Kepa maitea kartzelan sartu? Ez da pentsatu ere. Goazen epaile alu horrengana. Desgrazia hau, tita batean askatuko dituzte bestela. Txo, ze nolako epailea zara zu? Gure mutilak ezin hobeak dira. Txatxu hori. Ez duzu kasu garrantzitsuagorik izango? Zu ez zara epailea, zu friki bat zara. Hau ez da zuzena. Andrea, zuzena zuzen jokatu behar dugu. Hobeto hezitu bazenituzte zuen semeak, gizarte eta demokratiko balore etikoetan... Txo, zer esaten du honek? Nire Kepa ez dagoela ongi hezia? Ez ausartu haiek salatzen. Lotsa eman behar dizu. Zu ergelalakoa. Bai, bai, hori da, hori da, ondo ama, goazen! Zu isil zaitezte. Entzungo diguzu etxean. Ados, ados, Andreak, arrazoi duzuela ikusten dut. Ez kezkatu egin, oraintxe aske utziko ditugu. Iepa! Aurrera! Oh, lasaitu ederra! Ama deabru horrek, orain nire sendagaia hartuko dut. Oh. Lan gogorra, kohesio soziala eta ohitura onak orde. Eskerrak esker oneko gizona naizen. Oh. Badakit pentsatzen ari zareten. Eta bai, ezin baino ergelagoa naiz. Bestalde, akerrok, adarrak okerrak ditugu. Ai. Furra, furra, fandangua, hortxe duzu fandangua geure gustukoa.